Iruñatik etorri da ona direkto. Ona, etorri naiz, tanago todo a gusto. Izan ditut lan oso arraroak egia esan. A ver, konta. Patinaje irakaslea, eta ez nekin patinatzen. Sí. Potentena, Kaliforniara mostera marihuana. Hori izan zen super guapo, izan zen esperientzia bat 3 hilabetez. Filmafian zeman pertsona zinen? 34 edo. Bai, a ber, eszenario gainean 7 edo hola. Vale. Eta gero ja kuadrillan, 34. Vale, eta bakotxak zemat irabazte bani gitxo. Ez dugu gaizkeko gratu. Daude abesti asko Txin Mafianenak, nik ez nituela entzun nuen, behar da. Bidez artista referente bat guk espero ez duguna. Backstreet Boys. Vale. Referente bat ez dakit, baina, maite dut pilo bat. Harry Potterrena. Perfecto. Badakidala, egin dezakezula kriston temazoa, edozein abia puntutik, porque saiorako egin zenuen kanta bat. Orain ikertzera gatoz, aitzi Belgradosen bizitzie. Flakito zu adibidez, lotzat isesa edo ez? Lotxa ematen diran gauza bakarra, ligatzea, gustatzen zean neska batekin. Zer iso? Vale. Bai, pilo bat. Ligatzen baduzu nola ligatzen duzu? Badaukazula taktikarik edo... Bai. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Can you handle this? Shakira. Es que... Aitzi. Flipatzen dut, porque hau Gazte Irratian entzuten duenak, osea, Imaginau. tokatzen zaiola, porque tokatzen zaio, entzutea, kotxean doalako, eta derbende, benetan zabiz, Gazte Irratian. Da, azten da. Es que, bueno, Gazte Irratian entzuten ari zaretenei, kaixo arratsaldeon espero dugu, asteburu polita izan duzuela, igande polita eta bar. Eta YouTubeen zaudetenei, sin más. Ostras, edarra favoritismu. Fly, ez egisa beti youtuberako itxogule referentzisi eta gitxitxo zegule gure irratiko entzulei, así que esango zugue, gaztean entzuten bazau eze, adi autoan, kontuz gidatu, eta denpora hona dauela espero. Bai, bueno, ikusiko dugu, a ber. Ez Eta ez dakigu. flipetako larregi gure sarrerakin. Bueno, azingoa, aitzitxu, zelan zurazti, zedeukezu kontetako? Ze deuket kontetako. Saio berri bat hasi behar dela. Datorren astean. Karo, depende, noiz ikusten duzun hau. Depende. Baina, emisio egunean, hau da, ostirala ikusten ari bazara, YouTubeen, Spotifyn, guaun, dena delakoa. Ostegunean, emititzen hasten da, Limbo saioa. Limbo saioa! Limbo, vamos, cógele. Limbo, cintura, rodilla, piso, bai, pasa el limbo. Vale, eta zer ikusiko dugu limbo, nahi Limbo izango da, umezko late night bat, late show bat, aurkezten egongo nahi, saioa, oso pozik, dena ondo, eta kolaboratzaile itzelak eta gonbidatu hobeak izango ditugu. Así que hori, animatzen zaituz, eta ikustera intzule eta ikusle guztiei, benetan, osea, zindagizuet esperientzia ikaragarria izango dela. Eta alba duzue ikusle moduan etorri, Gazte zenara, etorri, porque las risas oso ondo. Eta zer ikusi duke gure gaurko gonbidatukor, ze kolaboratzaileek aipatu duzu, Claro. aitze? Bera izango dugu kolaboratzaile lanetan, ez dakitzen bat saiotan egongo den, baina hoixe, aitzaki horrekin, aipatu nahi genuen, programa berri honen emisioa eta sorrera eta hori guztia. Vale, Promo apur bat egiteko ere, bai, oza, ze letxez. Vale, zelan sentitzen zazu? Ondo, gustora. Gustora. Erronka oso handia da, erronka super handia, baina, prest. Erronkari aurre egiteko prest. Dudaik ez duke superronden gozu. Bai, eta bueno, pues egun okerragoak egongo dira, eta zailtasun gehiago, eta baina oso pozik nago, eta kriston aukera da, eta oso pozik nago, oso ziorion txula, berda. Momentuz, claro. Eta flakofonki dago kixonez, pentseo zu harremanon bat ingo zuela, edo Bai. zaurre iritzi daukezuz? Nik uste baietze, bota behar ditugula piti asko, grabakaitetan, itxaroten, eta tal, eta ondo. Eta guai, bai. Bai, nik uste feeling polita sortuko dugula. Ke guai. Bueno, ikusiko dugu, gaur ezagutuko du lehenengo aldiz,
Ze, berak nire amaia ezagutu du, baina ni ez. Besterik gabe. Eta listo, eta horra arte promoa, ze gero ere aipatuko dugu atalean, suposatzen dut. Nik flakito ezautzot, ezautzot, 40 minutu roken ikusi neban, eta esan notzen, nola? Konta. Kaixo, hombre! Ni noala, zuen programara, no seke hola naziatezan, imagina honitzen igual uli gaitxi dala. Ez dakit igual identifiketan inule ulerru bixuaz. Izan daiteke. Igual, ez dakit. Eta hori, eta bentsan daten oso tipo guaixe. Aurre iritzi hona daukaz, eta ikustot bai programa hortan ikustot. Ez dakit, bibrak emoto estez? Bai, eske makina bat da, Osea, benetan ikuslek ikusiko duzue makina bat dela, egiten ditu bideo super kreatiboak, super graziosoak. Oso originala da, edo, nire aurre iritzi xe beraganako da, hori, tipo original bat, tipo bitxi bat, guaixe, ondo. Bai, ondo. Potxolitoa, baita ere. Bai, simpatikon, bai. Eta hori, tentatzaio izango litzakela noiz baita eitzen bada tentazioen uartea. Tentazioen uartea. Eta konta hor 40ko zera hortan pasazitzaizuena zure lagun Ainoak egin ziona, edo? A ber, betxu, historixi da, guri guzteakule, Gabiz Buklin merezioteaz, igual 2024ko, urtezanetik, zarotik edo. Eta Ainoaketanik asmetoguz merezioteaz letra diferentik gure egunerokotasunai dago kixonez. Imagino, mereziote, kompra egitera joatean... en fin. Kaixotasune daukau kantiaz. Ordon, berzinio diferenti daukau zenez, ikusi gendun flako fonki, eta Ainoa idan niri okurridoakun, hasi beginela flakoi, gure berzinio kantetan, interestako lako, pista ez, Baina ze bertxio mereziote flako ezagutzea, lako zerbait. Ez dakit, Ainoa hasiako bere ikantetan berzinetako bat, da Ainoa en plan, mereziote etxetik ez egiteko, Ainoa hasiako kantean, eta nila momentu baten zanan, ostras, pues, flako egon bida, flipeitin. Flipeitin, seguro baiet. Baina oso ondo, oso maju, super ondo. Bai. Pero geixen be, giro edartxu. Bai. Bueno, nintzen egon, hartu nuen asteburu sabatikoa, neukan sagardotegia eta 40ra joateko aukera, baina erabaki nuen asteburu hori ez zela perfektua antisoziala izateko. Oso ondo haitzi. Bai, tia. Alako asteburuak ere beharrezkoak dira. Nik faltan bota doitxaz batzutan, Batzutan ez dut, oso guai da planak eukitxi, baina zelan eskertuko neuken zapato bat ezterri marik. Esketia. Eta hori ez dakit nostik ez daukeun, Ni neuk, igual 2025 ez dut euki. Serio? Ni neuk. Tia, ja, martxoan gaude, Ja, igual ez dut euki. Apirilean gaude, Martxoan gaude. Ez dakit, non gauden. Bueno, total, beste zer badukazu kontatzeko, ez. Esango nuke ez. Entzulian galderi entzun gau, orduan. Ja, grabaketa bukatzeko gogoa daukat eta txera joateko gogoa daukat. Bai ez, bale. Neupo bai egiz esan. A ber, eske, jazta, sinceridadi. Hau da azkenengo gure aportazioie, 13 ordu grabetan egonda gero, eta ez dauko beste zer kontzetako. Mereziote. Flakona etortzea, geroan ere. Flakito etortzea. Eta hau esan da entzularen galdera entzungo dugu... Aste honetakoan hor da? Iker Gurrutxaga. Iker Gurrutxaga, majísimo, Ikertxo, mosetxu bat. Iker Gurrutxaga. Ea bada, gonbidatu misteriotsu hori. Ni badu zuretzat galdera bat. Ligatzerako garaian, parean duzunaren lanbidea jakitean, horrek mesfidantzarik sor diezazuke? Baduzu marra gorririk horrelako kasuetan? Eskerrik asko, aio... Iker, zelako majudan. Aitzi behitxu, Ikerrek behin bizixe salba usten. Bai? Bai. Sejunitzen BBK laifa, bierra eta portati astu neban. Eta gaina zan nire portatie. Zan, pertsona baten portatie, bierreko pertsona baten portatie. Baina non astu zenuen? Kasetarixen gabinete bateuen, bertan bierrin genguzen okor, editetako tarte bat eukitxeko, wifi kablik tal, eta hor gelatxun astu neban. Eta derrepente, Ikerrek nien inun ezautzen, baina editetan gau ezela alkarraz, berbetan. Eta esan eizten entzulizala, bai, esazten gainera gauza batzukin ados egoten dela, da beste batzukin ezain beste. Bueno, perfecto, hori gustatzen egu. Claro, bai, ez? Eta hori, hasi ginen berbetan, ez dakizer, eta derrepente, handik, 3 eguna, banani, tranquilamente, markineko paella da, nolan, erritxo ikusten, eta alako baten dei bat Iker,
Malen, portati eitxizu BBK Liven, baina lasai, hartu ingotzut, eta ETV-ko harreran itxikotzut. Eta jazta, soluzina beste bizitza? Wow, eskerrak Iker Gurrutxagari. Bestelan, kriston marroi izango litzake, Ba bai. Osea, metxan. Sí, hombre. Hombre, portatil bat galtzearen? Ez que esan niri, Bueno, ez dakit. A ber, batek daki ze pasako. Lagun baten asan, baina lagun horrek be gauzak eukesan hor, bueno, Claro. eskerrak esan galdu. Eta eskerrak Iker Gurrutxagak galdera bidali digun. Bale, aitzi, bueno, hau dana esan da. Egiturarekin jarraituko dugu. Bueno, Kariz, hemen espero zue eta toketan da berez aurkezpen original bat, baina astu jaku. Astu eiaku. Gauza daukuz burun. Bai. Ez, bueno, tanoi astuaku. Gonbidatuaren aurkezpen originala orduan egingo dugu, pues, impro. Maxima. Impro hau izango balitzelez, bertsolaritza saio bat. Nukago en Dios, zaila da, Puntuka. Iruñatik etorri da ona direkto. Eta orain aber zer kontatzen duen pekto. Chaval. Ona, etorri naiz, tanago todo a gusto. ¿Cómo que no? Vale? Vale. Hemen hitz egiteko behar da, bai rekto. No. Tú, que egin ditut zazpi urte bertxolaritza. Así no puedo presentarme. Rekto egin behar da dena, baina errespeto. Venga, Hola bukatzen da. Beste ronda bat. Eta berari jatea gustatzen espeto. Tu gero hau moztu, por favor. Petoa da, zeda Iruñako. Apuesto. Eta espagetietan gustatzen bai pesto. Ole! Bueno, bai, jazta. Suficient. Ei, entzulik ez da beuki aurkezpen originala, baina euki dabe guri baziletako motibo bat. Haien munduko lotxa. Bai, da hau Vale. esan da, flakito, asida, elkarrezketi. Ongi etorri. Oso ongi, gustora. Oso ongi, gustora. Bai, esan beharko. Mendillorritik zuzenean. Bai, kotxez. Kotxez. Bai. Duela zenbat daukazu kotxeko gidabaimena. Duela urte dola. Ojo. Horten ez, atera genuela zure kebaba bestia, estribila zela, ez dauka kotxerik, tal. Bai. Eta hortikan, lau hilabetera, uste du, atera nuela ¿Gasteanos karnea. pagan los taxis? ¿Zen? ¿Gasteanos pagan los Alquiliki, que no sabe conducir a ningún hijo puta la chill mafia. Orain, utziko dugu la chill mafia, de repente su unio hasiko da ateratzen el puto carnet, el kiliki también, nada. Orain, ez? Orain. Gotxa, shame. Claro. Vale. Zer modu zaude, Julen? Ondo? Ongi, ongi. Nahiko pozik azkeneko bola dantan. Osa, gora berekin ta hola, baina, bueno, hori nire bizitan da nahiko konstantea, baina nahiko pozik, osa, ez dakit esan daiteke, baina, bueno, hartu naute rollo lan pare batean, osi? Bai. Dokumental pare batean, ta hola. Dokumental? Bai. Dokumental? Esan Zeri daiteke buruzko zerena? dokumental? Bat da, Iruñerrian egiten ari den musikari buruz, eta hola, badaude rollo elkarrizketatzen eta grabatzen, adibidez, Joferi, Guri, Tatxersi, Bilbediri, eta holako taldei. Eta lehen da bizi hasi nintzen berarekin, Sergio da nire nagusia, oza, eta hasi nintzen berarekin laguntzen batez ere rollo chill mafiarekin, eta hori dena. Vale. Baten nion, jo que se, como si, erreztasuna gauza batzu. Bai. Eta orain, bazoen neska bat grabatzen, ditzen dela Ainoa, eta joan da Kolombiara semi-oporrak, semi-grabatzera kordo bat, eta orduan hartu naute hilabetea grabatzeko, eta horrengo hilabetea editatzeko grabatua. Eta alde hortatik... Ze ona! Bai, oso bozik. Vale. Eta zure lan sektori beti izen da pixkat musika, pixkat telebista, pixkat dokumentalak, edo berez harina beste bihar bat zeunken? Kiba, osea, izan ditut lan oso arraroak egia esan. A ver, konta. De hecho, baukat gaztean sekzio bat ostiralero kontatzen ditu dara nire lanak. Serio? Eta, adibidez, eta bizitza izan nintzen patinaje irakaslea. Eta ez nekin patinatzen. Zer? Gero, Eta zelan itxezen duen? yo que sé, bai, jartzen dituen kono batzuk, eta a funcionar, chavales. Gero, Funtzionar. Gero,
izozki saltzailea, eta bidena izozkiena batean, gero joan nintzen lagun batzuekin, igual potentena, Kaliforniara, mostera marihuana, hori izan zen super guapo, izan zen esperientzia bat, 3 hilabetez, eta hortikan bueltan ja uste dut hasi nintzela, fabriketan da hori dena, baina azkenan gero ja chill mafiak egin da hori dena. Vale. Bai, osea, a nivel trabajo ez nahi izan lotua audiovisualari, ni mucho menos. Baina, bai ikasi ditu dara ikusentzunezkoak eta hola, eta gustatuko litzaidan gara hortatik lan egitea, sasi, bueno. Vale, itxoin, jarraitu aurretik Kaliforniakoa ze da? Osea, Ez que, a ver, horrentxe bertan ez dakit hain potente dagoen asuntoa, baina badago rollo, osea, Euskal Herritik joan dira jende pila bat. Horbar badago, como turismo lan mota bat, jende joten dela Kaliforniara, ditzen atrimear, trimming eta holako mobidak. Dela, marihuana saldu baino lehen, egiten den azkeneko pausua. Hartzen dituzu rollo lore guztiak, eta uzten dituzu politiak, eta hortik ja saltzen dute produktua. Torduan joten da munduko jende pila batara. Baina bergauza bat, osea, zelan jasotozu lan eskintza hori, osea, deitxu jozu egun bat. Izan lagun batek eskaini zidan joatea ara, loroko, eta joan ginen loroko, eta lortu genuen. Ostras. Vale, da, gero, beste pregunta bat beti pentsau izotena, Chill Mafian zeman pertsona zinen? 34 edo. Bai, a ver, escenario gainean 7 edo hola. Vale. Eta gero ja kuadrillan, 34. Vale. Baina 20 hola ja izango gara. Vale, eta bakotxak zemat irabazte bani gitxo gara, bera? A ver, escenario gainean gaudenak, irabazten dugu rollo ekitatiboki, eta besteak, irabazten dute dirua lan egiten badute dela ez. Igual badaukagu rollo tipo bat egiten diguna ilustrazioak, ematen diogu X diru ez dakitela zenbat. Eta holako zerbait. Vale. Baina izten zineten norberak diru apur bat irabaztera, ez? Bai. Osea, ni bizi izan naiz urte hauek, gira esan, baina nire aitekin bizitzen hori bai. Kiliki eta hola dibidez, ere bai lortzen zuten rollo beste soldata bat, DJ-ak izaten eta hola, eta ni justo mobila hortan ez nahi sartu, baina hori, osea, ez dugu gaizkeko gratu hori, osea, ez super ongi, ez da gaizki, ni balkopo. Vale, guai, oso ondo, bapozten naiz. Kiliki kamen iban berba Chill Mafian amairei buruz, kontauzkun Benjarten gaixotasunana. Nola doa bere klamidia? Ondo? Bueno, desarrollándose, cada día más fuerte, pero... Joder. Bai, eske la txama izan genuen eta haiek ere kontatu ziguten, osea, klamidia eta gero gonorrea izan duela. Gauza pilotxu zela. Bueno, eta eske txarna da, beti bere permatrago ere bai. Permatrago izan zuen, bai. Beti bere buruz beran gaixotasunei buruz berba itxo guamen, baina karo, berak ez dakite honi buruz nahi daben berba itxi, ez, bere ez dutzu baimenik eskatu. Lengo gona galeteron kilikiri, zer esan zuen Benjarte de esa movida. Eta esan zuen, de puta madre. Bai. Vale. Baina, a ver, igual, hori Benjartek esaten du egun batean, gero beste egun batean, igual te viene y te dice, Serio? Puede ser. O sea, serio ez da, baina puede ser. Vale, eta oin seri xoipinitxe, zure aldetik, Chill Mafia maizu. Zure aldetik, ze gaixotasun dituzu. Imaginas? Eta zu, zenbat kontraitu dituzu zu. Ez, oin seri xoipinitxe, zure aldetik Chill Mafian amaieri ze gaitxik izan. Zergatik iritsi den? Bai. Galdera hori berriro, ja, kilikik izan. Bai, baina bestian berzinei nahi jakin. Flakon berzinei nahi jakin. Ez genuerako, ez dut arazo principala zela, ez genuera lan egiten. Eta hortik aurrera, egon zirela, pues, bien de síntomas, adibidez, igual, que nos llevamos mal entre uno y otro, igual de yo me echo mis mierdas a este, tal, olako zerbait, baina ni uste dut arazo principala zela, ez genuera lan egiten, claro. Eta jazta. Eta ez duela funtzionatzen. Hori da, zerbait. Pues ze pena, Flako. Bai, bueno, aniego pozik, Bai, puede ser, baina entzule moduan, fan moduan, ostras. No te creas, es que ni uste dut jendeak, o entre comillas, jendeak, como voy a ir aquí, baina, ni uste dut ongi dagoela dejarlo a tiempo. O sea, eta igual hobe jendearen ere bai, ustea orain, con el buen recuerdo, que hemendik 5 urtetara dando vergüenza ajena. Egixe da, itxizuela modu ikonenin, Puede ser, ni uste... No sé, yo también soy un poco paranoico, no sé. Y he visto... Pero... Orain ari zara, pues hori, audiovisualak ezaki zer, orain limbore bai, baina zuk daukazu idea zure bakarkako ibilbidea jorratzeko edo musikari moduan, edo ze plan dauzkazu? Bai, hasi naiz, de hecho, abestiak egiten eta hola, osea, joango naiz kiliki baino polikiago adibidez, baina bai jarraituko gara musika egiten. Bai, igual movida más personalagoak edo, no sé, más tirando, igual alde batera utziz trap soinuak, movida agresiboa. Es que, de hecho, badaude abesti asko Chill Mafiarenak nik ez nituela entzungoen, berda. Osea, como, ni ez gustatzen musika
estruendoso, para nada, nez, super lasaia, osea, Aha. eta igual, movida hortatik joaten pixka bat. Adibidez, artista referente bat guk espero ez duguna, zuk esango duzula, edo entzulek ez dutena espero. Referente bat? Guilty Referente pleasure edo- galdetzen. Backstreet Boys. Vale, Boys. vale. Referente bat ez dakit, baina, maite dut pilo bat, eske entzuen nuen pilo bat txikia nintzenean, eta rollo urtero, etortzen zait, rollo momento de escuchar Backstreet Boys. Serio? Bai, Vale. Eta justo lehen aurreko baten beste gonbidatu bati galdetu geuntzen, lotzi mototzun abeslari edo talden bat, baina entzu dozun, eh? Baina lotzi mototzune. Osa, abeslari edo talden bat, entzutozune, baina lotzi mototzune onartz. Mira, zer da Lotxa. Ah, lotxa ematen. emat. Onartza entzuten dudala. Hori da. En plan guilty pleasure musikal. Hori da. Ez que Backstreet Boys izango zen, baina ja... Bada, por bat. Hori, osea, baina gainditu nuen ja hori. Zergat, eh? No sé, Hostia, es un poco teenager shit, ¿no? Jonas Brother, ya. Bai. Izango zen hori nik uste, Osea, de hecho, lotxa ematen zidan onartzea, rollo que me gustaba Backstreet Boys, baina, bueno, ya llega un momento de la vida, ¿no? Que... Osea, podcast ontako titularra izango da, Flaco Funky da Backstreet Boysen oso fana. Baina nire galdera zen gehiago, osea, zuk orain musikari bilbidea jarraitu nahi duzula bakarka eta beste, igual, mota bateko musika egiten eta bar, ez dela intrap eta guztia, adibidez beste artista den antzeko musika egin nahiko zenuke. Osea, ez iguala, baina diot, ze estilo, ze... Osa, Hannah Jo que Montana sé. bat adibidez? Te inspira? Ez da, Hannah Montana ez. Osea, gustatzen zaizkita abesti batzuk hasi, baina no me inspira como egiteko golako zerbait. Ez dakit, Euskal Herrian hasi zerbait gustatuko ditzaidakela, osea, rollo, pues, Thatchers, Vale? Borla, holako movidak. Igual ez eramana hain movida rockerora, igual más lleva algo más, yo qué sé, más coplas eta holako zerbait, baina Ojo. holako zerbait. Que luego a ver qué sale. Vale, guai. Ni konfiantza daukat, Konfiantza bai. daukat. Guai. Eta baina hasiza pentsean, oza, zure bakarkako proiektu hori, burundaukezun zoze da, edo asizaia... Hasi naiz, bai dut Hasi hiru za. bozeto. Ez que, Ostras. ni hori egiten dut musika, badago aplikazio bat mugikorrean ditzen dela BandLab, Bai. eta horrekin hasi zaitezke rollo bozetoak egiten. Ah, bai? Orduan nire ideia da, egitea bozetoak etxean, eta gustatzen zaizkidan bozetoak igual gero geratzak ilikirekin, edo beste produktorekin, eta akabuela matea da zerbait. Ke guai. Limboren promo apur bat egingo dugu, ze aterako da, ostegunean, ari bazara, kaleratu den egun berean entzuten, YouTubeen, hori, bueno, eta galdera da, badakidala, egin dezakezula kriston temazoa, edozein abia puntutik, porque saiorako egin zenuen kanta bat, nire amaren dendaren inguruan, Entzun Bai, eduket eta da, Bai. puto temazo. Osea, Badakit claro, nola egin nuen hori. es que zakit. Hori egin nuen inteligentzia artifizial batekin. Ah, bai. Osea, sartu nintzen, badago plataforma ditzen da, suno.com, Bai. Vale? eta idatzi nion letra, eta badakizu abesti hauek, como la drakujeo, baina Bai. 1998 egin zen moduan. Ai, Jarri nuen rollo, American Old Style. Eta egin nion letra bat momentu batean, eta egin zidan abesti hori. Orduan, beste inteligentzia artifizial batekin kendu nion agotxa, eta jarri nion nire. Eta Vale, grabatu baina... nintzen ni, eta grabatu nintzen... Jo, baina alan da, be. Osa, esan nahi nahi Ze ona. inteligentzia zein, hori okurritzeko inteligentzia. Claro. Ai, ama. Es que da temazo bat. Ja, ba, super gracioso. Jarri ditzakegu 10 segundu kantarenak. Bai. No, joder. Nire aldetik, bai. Bai, alda. Non dago, bidali ziren WhatsAppetik? Bai. Es que entzun, osea... Izu bakarrik da oso. Laguntzen. Orain ikertzera gatoz, aitzi bergradosen bizitzie. Batzuk diote bere amak, badaukala fruterie. Baina frutak saltzen ditu, edo akaso kokaine. Ontaz jakitean eman zidan, bihotzean kriston mine. Ai, ama, tio. Es que brutala da. Flako zelako originala za, Wow. Bueno, ezakit, yo que sé. Bai. Eta, zuk adibidez, zure egunerokotasunin musiki itxeaz gain, olako gauza guaixek itxeaz gain, ze guzteako Flako Funky itxi? Shakera jolastea, baina azken bola hontan ez naiz gehiegi jolasten ari. Ez dakit. Ba, depende, bai, Shakera jolastea esango nuke igual, si eso. Shakera jolastea. Oso ona zara, xakean. Depende, hasi berri batentzat, bai. Claro. Profesional batentzat, holako zerbait. Txikitzen Puntu asko berdi gustatzen batean, hori bai. baina ni uste dut puntu berdi nahiko dezente batean. Vale. Osea, respetable batean, bai. Vale.
eta xakean jolastu musika egin, eta gero afalduta lota. Bueno, lagunekin geratu, si puedo quedar con mis amigos, geratu daiekin, eta holako zerbait, verdad, bizita xumea, tampoco me... Normalito. Bai, hori da. Kontzertuak ikustea ere bai, eta holako bazak. Vale. Adibidez, ze kontzertu ikusteko gogoa daukazu. Gogoa? Ze ikusiko zenuke orain halko bazenu, edo zein. Edo zein? Edo zein. Joder, Rihanna o alguna hostia así, ¿no? Rihanna. Qué poco te pegaba esatea hori orain, de repente. Ez da aquí, o sea, es por gusto, sino por, joder. O sea, igual gustatzen zait gehiago entzutea Thatchers que Rihanna, pero es que no. Es que Rihanna, estamos tontos. Bai, horako zerbait. Megaproduccionen bat, alguna locura de esas. Vale. Vale, tarti txikeu, eta pagatoz bueltan arrozalirekin. Arrozali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Vale, Flakitito, deukeu kolaboratzai arrozali. Arrozali? Arrozali da gure kolaboratzai, da robot bat, superguaixe, anonimoa, inok ez dago ezautzen, eta duke zuri zerbait esateko. Bai. Ez duzu ezer ulertuko, baina... Baina, bueno. Eta jolas bat egiteko. Hola, Flakito, Flakikitito, que pasa flako flakon. Arrosali naiz eta gaur zure nahiak egi bihurtzera etorri naiz. Ojo. Esan didate betidanik nahi izan nauzula ezagutu beraz, zorionak, lortu duzun bizitza nahi zenuena. La, te amo guapo, kis, merri mi kaixo. Nie naiz zure oso fana, keba bromire banaiz. Arrosali tonki izena erabiltzen uzten badirazu bakarrik. Bueno dena dela, goazen gaurkora. Musika pixka bat behar dugu gaurkoan beraz. Goazen txirula hartu eta bakoitzak jotzen duen abesti asmatu behar dugu, edo saiatu behintzat. Animo Flakito, Flakitito, Flakiterito, ole kakita miara gur xabalote. Miau. Baina ez duzu zuek egiten. Ez. Kolaboratzaia. Kolaboratzaia bat, bueno, robot bat. Majísima. Txirula! Daukagu! Txiruliruli! Ai, Dios, a ver, nik azteko konfesaukot, ez dotela txiruli jo LH bostetik? Vale. Ordu, hori ja premisamo onartute dana permititzeate, ezta? Ja, vale, kontua da, hemen daukagoela jarrita txirularen jokoa, baina ez dakik guzti joku. Osea, jo bar dugu txirula, ez? Claro, eta guk, osea, imagina, zu jotozu, eta guk emigu asmau, ni jotot, zuek emizu asmau. Edo igual jo dezakegu apakautzak abesti bat, eta zaitu bargara adivinatzen ze abesti jotzen dugun. Hori da, bai. Venga, hasizu. Ni? Hasizu, bai. Venga, Flakitito! Kanta bat erdi erreza. Guau. Ez daki zein den. Asiera, a ver. A ver. Harry Potterrena. Vale, esto tigeri eser. Vale, ondo. A ver, vale. Vale. A ver. Vale. Ay, Dios. Bueno, se viene. Txain, akorda egon, eh? Perfecto. Badakit. Txain, Flipatzen bestea, du. Pasa da. Zorionak zuri! Broma! Let's go! Nola asmatu duzu? Ba oso listo izeten ze de kulo iot. Txibatu diozu lehen. Ez? Serio? A ver, ritmo iot. Hori da, en vez de las notas las apartas y haces un... chaval! Vale, ni saiatu behar naiz bat jotzen, ez dakidala saiatuko naiz, vale? Vale. A ver, one. Da, euskal kanta bat, pues. Danok ezautze guaina hori kanti? Mereziote. Ah, joder, chaval, vale. Julen! Vale, joder, pentsatzen beste bat. Ole, baitzi ondo izue. Ondo, saiatu naiz. Vale, a ver.
Ez que zaila da, etu. Zu lehenengo. Ni, a ber, baina txein pentsatzea zabizte. Ni konzentra emina. Do, re, mi, fa, A ver, sol, txuin, la. Bai, nik ere pensatu behar du beste bat. Do, re, mi, fa, sol. Oso ondo goaz, asmatzen ari gara. Ja, bueno, bai, momentuz. A ver, txuin. A ver. Fuck. A ver, berriro. Es que no sé si no va. Vale. Baina, ondo jo duzu berez. Vale. Hay un momento que vale. Jotio. Saiatu beste behin, lasai. Pentsatuko beste abesti bat. Vale, bai nik ere. Ah, vale, venga, va, gitzein. Imaginatzen dut bat gazta irratian, hau entzuten. A ver. Asmatzen ari zara. Bai. Osea, claro. Berez nire buru nahi, baina ez da izintzu inotak. A ber, Reon. Egoak ebaki bat dizkio. Ez, baina bai! Bai! Ez dakizu? Gaueko izar argitxuena piztutzen Vale. Oizin da. Gabonetako. Gabon kanta bat, mitikoa. Gaueko A ver. izar. Jo, es que no... Segi. A ver. No. No puedo. Ez. Beste bat, ez duz nahi? A ver, Egin du beste asiatu bataz. naiz? A ver, txuin. A ber, beba izadotzuet, oinartean akasmo. Ja. Na, sin bizirik. Arantzak kendu nahi dizkio. Bizi berri bat eman. Ole! Aitzi joatzena, eta tartu zarratuko. Zen pentsatu dut, bale, badakit bai. La internacional, ¿no? Ya está, no? Jane, zein izen da? Cara al sol. Joder, banien egon hori pentsan. Bueno, va hori. Pero que bila tocao, Bai. Hori banekien. Vale, ahora mitiko gauza potxo honekin garbitu, que da un asco klasean pasatzea. Vale, pensela, tío. En plan, te pedían, ¿me dejas el tal? Sí, te va a dejar, vamos. Ya Estaba lleno de baba, asqueroso. Ai, ama, que bueno. Listo, Barrosali oso tartia ondo. maitxukeu, eta bakoaz elkarrizketaren bigarren zatira. Ole! Zer diogu? Zer diozu? Ba, elkarrizketaren bigarren zatira heldu gara. Bigarren zatia. Aitzi? Zer diogu, zer diozu. Flakito, zupe bai. Bai. Zer diogu, zer diozu. Eitengo dugu lotxaz, Bai. bale? Esango genuke lotxatiak garela, gu, orokorrean, porque izan gaitezke lotxatiak gauza batzuetan, beste batzuetan, ez, oske... Ardura digu jenteak gugandik zer pentsatzen duen, edo ez? Zein uste dala gure kanpoko irudixe? Lotxa pixkat, bueno... Es que se ha puesto tenso, ez? Bai. Así que lehenengo igual hasiko esaten, lotziai buruz, flakito zu adibidez, lotzatix esa edo ez? Es que pentsatu dut hau, esan noa santzainia atzo zertaz hitz egin hemen, ni ez dut uste pertsona lotxati bat naizenik. Vale. Hau ez du esan nahi, ni que seas totalmente seguro de mí mismo, ni muchísimo menos. O sea, baude gauza asko bildurra ematen dira, o sea, eta antxietatea dolako movidak, baina lotxa justo konkretuki ez. O sea, adibidez, ona etortzea jartzen gau urduri, de cojones. Bai. Baina, oroar jartzen diz urduri oso errez. Baina lotxa ez, zatik adibidez, o sea, altxasun grabatu genuen bideo hori, egun horretan pentsatu nuen, hostia, que poca vergüenza. O sea, Es que, caño. O sea, gauza horiek ez diate el rollo lotxa ematen. Lotxa ematen diran gauza bakarra, bueno, entre comillas, gauza asko gongo dira, baina asko gozatzen dit rollo ligatzea, gustatzen zaidan neska batekin. Edo Zer iso? Vale. Bai, pilo bat. Osea, ez batek gustatzen neska, bueno,
podemos tirar. Bai, baina Baina, hori gustatzen da. bazait, bloqueo funky. Ligatuko zenuke gustatzen ez zaizun neska batekin? Ligatzen duzu gustatzen ez zaizkizun neskekin? Bai, baina igual gustatzen zait, igual, jo que sé, fizikoki edo... Vale. Que me atrae. Bai, atrakzio Baina, fisikoa... que me gusta de una manera ya más existencial. Buah, fuck, Bai, ostra, Bai. plakitua esango. Bai, bide. Osa, orduan zuk tentazioen irla ingo balitz egunen baten Ni egongo komunikabideetan. nintzen komunen llorando, todo el día. Osa, zeunke tentauko. Es que va. Zelan tentauko Ni izan beharko nintzen el tentado. El tentado. El que se queda así y le tientan. Y yo, bueno, vale. Pues bueno, de momento. Ni tentatzeko ez naiz oso. Ez, No, es Baina zelan aleginduko zinake? ¡Qué mono! tentazioko islan. Bai. Buah, no sé, tío. Dar pena y así un poco. Dar pena. Bueno, no, porque así dicen de supervivientes erako eta así, ¿no? Pasen palmando programas. Bai. Bai, no, ni ez naiz. Ez dut uste tentazio oso nik izango zerik. Ostras. Eta Vale. zezu bai inseguro gauza batzutako. Bai, oroar, osea... Es que ni, joder, o sea, ni uste dut jaio naizela con una sobredosis de nerviosismo, o sea, ni uste dut que mi sistema nervioso central está anfetau perdido desde el nacimiento. Orduan hori ekartzen dizkit rollo urduritasun pilo bat, egunerokoan. O sea, de hecho, ni uste dut nagoela ainargala urduritasun. Izan daiteke. Izan daiteke, O sea, bai. como que nire burmuinak esaten da, hiperventila, o sea, hipercentrifuga, o como se diga. Ta ez dut kirolik egiten, baina erretzen dut pilo bat kaloria eta lokaz. Ah, cigarro. Pilla bat cigarro. Eta orduan hori, galdeatzen, ea Inseguro zaila gauza askotan. pilo bat, osea, den oroar guztia, osea, cualquier cosa musikan, humorean ere, bai, osea, Bai? Ez que egisa lehen, hasiera baten harritxuna bela, esatzutenin kamaretatik kanpo zelan, eta, bueno, urduri, no seke, esatzut, bueno, baina benetan zabizako ez? Ah, bueno, baina orokorrean, oza, denerako. Eta nin plan, baina benetan zabizako, urduri? Bai. Oza, zugandik harritxu ina, ez dakit zeba, aurre iritzei. Ya, puede ser. Es que aquí da, joder, es que claro, Txinmafiaren kontuan, pues tampoco. Puede ser, o sea, bai, claro. Ez teuke zer ikusik, niri be gauza batzuk eitxik lotzi motostea, beste batzuk eitxik Claro. zero, oza, eta duzu, pues no sé, batzutako bai, beste batzutako ez. Claro, oza, igual, saio bat aurkezteko beldurrik eta lotxarik ez, baina gero puto bankura joateko izerditan, osea, adibidez. Justo bankure juteko Bankura, ez. asesoriara, ni hor oso gaizko. Zu bai, En serio, Bai. Eta zatik? Pues porque ez dudan ez kontrolatzen bertako terminologia eta gestioak eta hori guztia, uste dut timatu behar nautela, Ya ves. eta ez daukadala defenditzeko herramientarik. Claro. Orduan Ya da ves, como, ya no ves. quiero! Eta tallerretan igual, kotxetan, bai, hori. Bai, adibidez, Hor bai, edo... hor niri bai. Bai. Claro. Hor nintzela. Bueno, horrela identifikatzen dut nik, igual, Bai. yo que sé, perezare bai, o sea, sin más. Hombre, ditzen badizute, kutxatik, pues, porque tienes menos 50 euros Ez, baina kontuan, pues, empiezas un poco a sudar, baina. Kotxean asuntukin adibidez nik lotzi pasetot, zezadot, jo, eske, pentsauko da, tontina, Buah, eske, eso parkatu, sí. baina eske ez dut ulertzen, oza, sentitzot. Ja. Ja, o yo que sé, tráfico control batean. Uf, De repente es que- uste duzula zarela zu, yo que sé, narcotraficante. Bai. Pero si no llevo nada, si no me drogo. O sea, ¿qué llevo? No, baina nik ukitxot bilurrek atzeko, zehazteko, esatot, dokumentazio ez dakiz lan doien, oza. Ja. Eta hartu zuk, eta kudatu zuk. Total. Ez que ez dakiz erakutzi bidoten, oza, Total. zemon bitzut. Auskalo, Sobrao. Bai, lotzaputi. Bai. Hashtag lotzi, fly. Hasta lotxi. Bai, uste dugu lotxatea izatea txarra dela, edo? Ez. De hecho, nire lagun, nahiago dut lagun lotxati bat, lotxagabe bat baino. Osea, de hecho, jende lotxagabeak, depende, Bai. kartzen hau, super urduri, es como, baja Bai, un tono, tío. No. Ja. Igual, de estos que muy cantosos ahí, de esto de... Atentzioa deitzen une orotan. Bai, no jartzen daute super urduri, eta oroar nire lagunak izaten dira jende lotxatiak, gutxi gora bera. Ez super lotxatiak Bai. en plan de... Baina, ni uste dut bai, introvertidoagoak edo hola gozak. Bai, niri gustatzen zait, porque da como ere bai Bai. misterio puntu bat. Da como... Bai. Pertsona honek, bai, gordetzen du zerbait, Bai. eta gero ere bai, bueno, ni ere lotxatia naiz gauza askotan eta bar, baina... Ez que zetxo Claro, konzeritan. baietz. Bai, Zetxo konzeritan. bai, oraintxe betetan izaki zertan esaten, baina... Nitzako, zu zero lotzatix esan. Bai, ba naiz. Oia, zer iso? Ez más, Bai. niri, noa altxasutik, ibiltzen, eta... ez,
jendea, igual bai, saludatzen dut, baina ematen dit lotxa. Bueno, igual pereza gehiago. Más que lotxa, bai, no sé, bai. Esango neuk igual... Etxada palante ba naiz, baina lotxatia ere bai. Bai. Bueno, jo que sé, edo sexu adibidez, edo liatzea jendearekin, bueno, jorgan ez bada, jorgan, importa, no? Baina, ez dakit, bai, olako gauzak, bai. Ja, justo horre gauzak igual... Intimitateak eta... Justo horre gauzak igual nahiko komune... Osa, nire motostelotzi. Ez que ezakit lotxa dira, ez que pentsatu barko nuke gehiago honen inguruan. Eta adibidez, zuen kanpoko irudixei buruz, ze pentsa duzu, Osa, zelan pentsa duzu ikuste zaitxuela jentik? Lako zu adibidez? No sé, ez da gut. A ver, pertsona extravagante ez, o sea, extrovertido. Igual pertsona extrovertido bezala, lako zerbait, digo... Bai, luzez, bai, simpatiko. Es que ba naiz, es que tengo mis épocas, ba naiz pizkat extrovertido, baina bai baukat alde super introvertido bat. O sea, de hecho, ni Googleen bilatu dut bilatu nuen zein zen diferentzia jende extrovertido eta introvertidoen aldean. Eta Googleen ustez, edo ez dakit zeren ustez, da non rollo kargatzen dituzun pilak berriz. Jende introvertidoak kargatzen dituela pilak bakardadean, eta extrovertidoak rollo kargatzen dituela pilak jendearekin. Eta ni naiz introvertidoagoa, osea, ni neke banago pues etxera 100%. Osea, jendeak nekatzen hau pilo bat, horako zabait. Ez que hor ez dakit zer esan. A ber, egixe da, batzutan, oin adibidez, hau amaitzuta gero, guk askotan komentu dugu baterixa sozial eukitxo gule oso bajo. Bai, en plan, baizki. Eta orduan, askotan igual, kuadria handi bat ajutik, estoste pila ikargauko. Baina guiruroka faltza juten baga, bai, Ose, esan nahi dut. Ja, baina daramagulako ja egun osoa dinamika honetan, eta ez da jende berriarekin egon, oza, adibidez orain kuadriarekin banoa, de repente galderak erantzuten hasta, edo ni galderak egitea, oza, tío, llevo todo el día preguntando. Ez, baina adibidez, katxaniaz da bihotza zafaltza junezkero be, kargetu txoaz pilak. Eta, oza, igual ez dute berbaik itxene, igual egoten afario zuebrik entzuten, literal. Ni bai konturatu naiz, esposizio handi baten ostean, bueno, esposizio handi edo bakarrizketa bat egitea dela, edo niri antsietatea handia suposatu didan gauza bat egiten dudanean, gero behar ditu dela, 2 egun edo, en plan, iluntasune. Osea, bakarrik. Osea, bakarrizketa. Porque nago, superkargatuta emozionalki, osea, como... derruida, osea, nekatuta, bai, eta suposatzen dut hori izango dela, baina no sé. Horregatik utzi diot bakarrizketak egiteari. Bai, osea, eski, tío, azken bola hontan, bai egon naizela rollo joaten bakarrizketa gehiagotara, osea, de hecho, ni ez nekien hainbeste jende bazegoela rollo bakarrizketak egiten, eta, hostia, iruditzen zait, como de... Es que tela, Osea, es que kontzertu bat, aún dices, bueno, si a nadie se lo pasa bien, que se jodan. Odo, eta jendea dagoa musikarekin, tal, baina es que... O sea, ya la idea de bacarrizqueta ya da bastante pretenciosa. En plan, voy a llegar aquí y voy a haceros pasarlo bien. Es que claro. Claro. Ni pentso dala gauza bakarretaiku eneukena ingo. Es que heavia da. Igual denboraekin bai. Baina orain txertan, bat egit un paniko da, hostia. Nolako zerbait egitea. Ja. Ez que gaina pentsauko neuke, ez que seguru nik esatotenak ez dutela ezer sortuko bestiengan. Hombre, lehenengo izan behar duzu konfiantzazuk zeure buruan, jakiteko gaizarela besteak barre egin arazteko, eta gero jarri egiten. Claro, baina eske, seguramente nik, adibidez, pentsot, nik gantazot, seguramente nik aldotziet barre erain nire lagunein hauelako konfiantzan eta uneko unbalen izeten, baina jente horren aurrin, eta gainera intensio horraz estenari xora igoten hori itxa, seguro nikena izango uneko. Bai, badaude txiste estandarrak eta, que siempre hacen gracia. Osea, badago, objetivamente badaude hainbat gai eta hainbat puntu, esaten badituzu grazia egingo dutela. Edo ez, jo que sé. Adibidez, nekroporrarena no entro bien. Nekroporraz egin zenuten? Claro. A ver, konta hori ze baina, esango banu nekroporrarena Iruñako laban, adibidez, non jende gazte gehiago dagoen tal, pues igual hubiesen entrado bien. Tia, eta nekroporra nahi zen hori. Nekroporra? Eta jentean reakzinei ebe konta. Gero. Lehenengoa da, bigarrena da Masiel. Baina, konta bizan hori. Kantantea. Bai. Vale. Baina, eske gazteena da euskaldun bat, gero jarri pitido, creo que ya dijimos esto. Ez da bien orden. Vale. Era de verdad la necroporra. Era una necroporra ciencia. Urtero daukagu nekroporra bat, es más, Iruñako jendearekin egindako nekroporra bat, que nik jende asko ez dut ezagutzen, lista, oza, ez dakit norde. Eta monologo batean esan nuen,
Hirugarren aukera pertsona hau zela. Hubo risas, algunas, pero unas caras. Aitzita, zeitxozu hor momentun. Jaja, pues tirar. Ikusi zen duzen arpeixek. Batzuk bai, baina ziren jende heldua, ezakizer, bai. Baina igual ez duten ulertu konzepto nekroporra. Bueno, esplikatu zen. Baina ze ulertu behar da. Nekroporra, osea... Karo, porra, karo, egiten duzula, pustua, nor uste duzun, Ja, nire bakit, baina igual... Un abuelo igual, digo, suaj, que suaj. A ver, Nekroporra. pixka turbio bada, baina... Sin más, ¿no? O sea, baina, nik azaldu nuen, honek ez du esan nahi nik nahi dudanik hauekin, osea, quiero decir... Nek ez du esan nahi. Claro, osea, da postu bat. ¿Vas a dejar la moral a un lado? Tu, ja, baina eski, claro, nik esadot, imagina du lengozo bat. Bueno. Galetu nuen. Ah, bai, Bai, esan nuen, hemen badago bere zenideren, nadie levanta la mano. Pero izena esan baino lehen, Gero. Imagino de repente. Ja. Entonces... Ba, orduan, mano agur. Amaitu da. Pues sí. Bueno, Horren pues, nunca más. Hori izan zen idazken bakarrizketa, eta igual urreko urtean beste baten bat, baina, Bai, sin más. Dakitu da, zuri, lotza geixen emototzun gauzi? Esan dut. Ligatzea. Ez dut uste. Bai, Neska, gustatzen zaik. Osa, harina bakarrizketa nekroporri buruz ligatzea baino. No. Bueno, a ver, es que igual erabide ezaket lotxa hori humore moduan ere, bai. Vale. Eta de hecho, segurazki egingo nuen horrela. O sea, porque me surgen, no sé, pizten dizkit emozio gehiago urduritasun hori de ligar que una necroporra. O sea, que venga, que muera. Eta adibidez, zu ligatzen baduzu nola ligatzen duzu? Badaukazula taktikarik edo... Bai, mirar a la pared 5 minutos y esperar a que venga alguna... Serio? Nah, es broma. A ver, ez baino, en serixo, vale, No, baina bai, lotzi ez baina Ez lan bai. itxosu orduan. O sea, ez dakit. Oin igual entzulen bate ongo da identifiketan, a ver, Oro har, bera ni itzezu. saiatzen naiz gehiago ligatzen festatik kanpo Bai? que festetan. Vale. Nik Jo, uste. ba, asko zerretza bebintxantza de festa baten ligetik. Ja, o sea, Bai. nire idea da, Askoz? rollo, calentar el terreno, algo zerbait. Bai. O sea, ikustea ea reciprocidadea dagoen. Vale. Baina olen, eta gero igual ez zait gehiago, hainbeste kosatuko festan. Ez que festetan, ez dakit, o sea, multitudetan eta hola jartzaiz urduri. Urduri, bai, bai. Eta orduan es como, Baina, bueno, depende. Gero ere bai, adibidez, dengo guna como una puta kuba, hor ere bai ligatu dezaket normal. Ligatu zenuen? Ai. Eta hemen ospatu egiten. Ostras, banio nego nintzen fijau, Kotilla txarra. Izan zen bizka azkarra dena. Azkarra dena. Bai, baina, pasamos del tema por respeto a... Ja, bai. Ba, vale. Vale. Ez más, igual jarriko dugu gero pitidoen... Esan bai, eta ez da sola hori. Bueno, a ver, zesan nahi duzteu que sartxarrik. Bai. Bueno, si ore bat da. Ore bat da. ¿A dónde vas? Pixka. Ez dut uste. Ba, eskatu, pasako nizun. Vale, bueno. Nola guazen boraz? Ya está, vale. Vale. Espaldas a la cámara. Ez da hori nire kamera. Eta... Bueno, horrek de ere misterioso. hartzen du. Vale, misterioso. De interrogatorio. Bueno, vale, basarratuko dutarti eta bagatoz entzularen galderarekin. Entzulearen galdera. Bueno, buelta uga, eta Flako, orain, ez dugu aipatu dugu bai, baina Limboren inguruan estrenatu behar da programa, ze aurre ikusten dituzu, edo ze pasako da programa hontan? Ba, ez dakit. Aurrekuspen honak, tío, osea, guzaren zait programa. Eta ni uste dut Euskal Herriak behar duela lako zerbait. Osea, ez dakit konkretuki hori, baina gutxienez hori da bidea. Jarto. Bai. Eta orduan, aldortatik superposi, eta ja gero movida extraofizialki edo Euskal Herri, eta... No, bera, ere bainago superpozik hor lan egiteaz, eta hola. Osea, eske... Osea, egiten dik grazia pilo bat, osea, banago egiten gauzak egingo nituzkela gratis, osea, doain, entre comillas. Ja, total. Osea, gauza horiek egiten dituen nik nire egunerokoan, porque me lo pasa muy bien. Ja. Así que hemen egotea gaina diru irabazten eta bala, gitzala. Qué guai. Maravilla, bai. Es que super guaia da, osea, Qué guai. lan berez raro bat da, osea, fuertea da, no? Baina super guai, osea, Bai, porque bai. gainera jendea da super graciosa, giro ona dago, bueno, sin más. Ondo, ikusi Limbo, saioa, vale? Hori da.
Eta hori. Bale, daukagu entzularen galdera. Gaurkoan edo atalontan Iker Gurrutxagak bidali digu, eta ikusi. Iker Gurrutxaga, da. Iker Gurrutxaga, majísimo, kazetaritxe. Bai. Makina dela, hostia. Ea bada, gonbidatu misteriotsu hori. Ni badu zuretzat galdera bat. Ligatzerako garaian, parean duzunaren lanbidea jakitean, horrek mesfidantzarik sor diezazuke? Baduzu marra gorririk horrelako kasuetan? Eskerrik asko, aio. Eskerrik asko Iker, musu handi bat. Ikertxu, mosutxo handi bat. Vale, berriro ligatzeaz, osea, no bai, ligatzeko garaian, Ha venido un experto. parean duzunaren lanbidea jakitean, mesfidantza sortzen dizu Ara, repikatu galdera, ez? norbait ezagutzen duzunean eta ligatzerako garaian mesfidantza sortzen dizu edo sortu aldizu bestearen lanbideak. Edo zen lanak sortuko lizuke kriston mesfidantza. Pertsona bat ezagutzerako orduan. Ostras, que galdera potolu, Beira, irakaslea izango zen bat, nik uste. Ojo! Ofendiditoak dira, irakasleak. Se jodan, tú. Ba, orduan, parkatu baina Euskal Herri erdi, Cobrando 2.000 euros al mes, que se ofendan todo lo que quieran. A ver, bai, osea, ni uste dut irakaslea, baina igual izan daitek ere bai nire inseguridadaren gatik. Baina oroar, irakasle asko nire ustez, badira jende pixka bat aburridos. Osea, como Bai, de, Bai. Bueno, no sé, hay como de, Bai. con mi gabardina, tal, no sé. Jo, qué gabardina. gabardina. Depende. Con la ropa de si es la desigual. de química, claro, si es la inglés, con La de desigual. inglés con Ya. desigual, Ya. la de química, bueno, Ja, patita blanca. baina, sin más, esto es de... Aurre iritzia. Ahora Vale. iritzia, bakarrik Gero, irakaslik. De a priori esango nuke baietz, a ver, polizia, Polizia, concejal, eta hori bai. dena, baina... Concejal, be, bai, Fuera, joder, concejal. Nik esango dut ingenieroa edo. Ingeniero, zer? Nipe bai, ingeniero red flag total. Esan duzuna asperdurarena, Bai, berdina. izan daiteke. Aurre iritziak dira, osea. Bai. Bueno, es que berriro. Bueno, itxain. Es que jarri ditugu hemen ingenieroak aparir, baina, bueno. Igual esango neuke ingeneruk esango neuke bat, de igual esango neuke pelotarixek. Pelotarixek y fuera. Adar jartzaile batzuk direlako. Igual esango neuke pelotarixek bai, Pixka red flag, Zer da red flag handiagoa? Rapero bat edo pelotari bat? Pelotari bat. Bai? Euskal pelotari bat, 100%. Euskal pelotari bat, es que ojo, Ya, es que euskal pelotari dira los raperos... Claro, dira... Hemengo futbolariak. High class, bai. Bai, amengo futbolari Claro. Baina literal. Horretxek esango neuke, igual be bai... Informatiko bat. Informatiko? Nor? Ego ginela esaten, guri guztauko guri guztauko litzakigule izeti juglares y trovadores. Juglares y trovadores. Ba, si eres juglar y trovador, me encantas. Hori izango neuke. Hau da green flag. Ba, hau esan Green flag. Juglar y trovador. Trovadores, hechiceros. Y magos, hau da, Baionan altzau nitzelako mitiko pijami eltzeatzune onaino, eta de repente altzea zaila pijami onaino, da zinitzela. Trin. Eta esaten du, bueno, pues juglares y trovadores. Zero esan, tipo, gu jaio izan bagina, jo que se... Osa, benetan, sabiz, garai baten, izango litzake juglar y trovador. Zeitxo berez. Juglares y trovadores. Es que, hola dituko geinake, es fuerte. Qué bueno. Es fuerte. Osa, mitiko guk ikesi gendun eskolan juglares y trovadores, 2025 gu izango goinak. Fuerte. Baina zergatik zergatik izango zinateke juglares y trovadores. Errizere Juglares guruzik eta trovadoriak ez jenteai... dira rollo musikariak. Baina kontatzen dituzten historioak, Bai, atesate. la jenteai galderakein, tal, Claro, jenteaz claro. interaktuau, da jutezin herri-zerri. Juglares y trovadores. Total, conclusión, si no eres juglar y trovador, ez izu liga guaz. Hori da. Eta flakoaz, ba, si eres irakasle, bez. Bueno, bai, Bai, zuek bota eta... Zu saiatu. Probatu. Bai, porque bera igual ez du probatuko. Bueno, listo, bukatu dugu. Eskerrik asko Julen, superplazerra. Bai. Eta... Flako majo, flako fon. Superpotxolito. Digo. Ai, oparia daukagu. Zer izango zela! Benetan zagin zer. Oli! Tazatxoa! Tazi, bai. Politxe, Oso Maten diozu, guztia, yo soy especial. Guztiei, flako, bai. Baina berezia zara, Vale. Berezia zara... Vale. Tú, nahi nuen zuen camiseta, la de
Ai, eske egin zigun esklusiboki oianek. Ai, gutzako iba. Ah, bai, Claro. super guapo, Bueno, Baina atera behar dugu merch, atera behar dugu Hasta amigo. merch. Bai. Hombre, hori justo Bai, ez dakit, puta madre. segure karetukin. Ez, hori ez, baina un diseño así guapo. Bai, bai. Sí, sí. Bueno, ba, listo, eskerrik ona, asko. señor. Musu handi bat, Jarraitu bete iruzkin zaituztegu. du. Bueno, sin más, agur. Agur. Ale,